Pirritx, Porrotx eta Marimototx. Betaurrekoak. Larri heldu da Porrotx beste guztiengana. Aroa lagunarekin egon dela eta arduratuta utzi duela esan die. Aroak betaurrekoak behar ditu, esan du. Betaurreko potoloak. Zergatik, galdetu dio Lorek. Gauza guztiak bi aldiz ikusten dituelako, birritan, bikoitz, bina. Aroak kontatu omen dio, bi etxe dauzkala, bi sukalde, bi gela, bi ohe, bi dutxa, guztia bi. Oso arraroa iruditzen zaio Porrotxi. 2 kiloko betaurrekoak behar ditu Aroak. Pastelak ere birritan jaten ditu, pentsakor Lore. Harrituta daude guztiak Porrotx kontatzen ari dena eritzen. Ederra ere iruditzen zaie. 2 aldiz gozatzen dituelako Aroak gauza guztiak, jarraitu du Porrotxek. Goiago ere bada, Aroak dio 4 guraso dituela orain, 2 ama eta 2 aita. Hori esan duenean, gehiago harritu dira entzuleak. 2 ohe, 2 bizikleta, 2 telebista eduki daitezke, baina 2 ama eta 2 aita? Ezinezkoa iruditzen zaie hori. Baietz, esan du Porrotxek. Gaixorik dagoenean, 4 gurasoek zaintzen dutela esaten du. Hori ezinezkoa da, Porrotx, esaten dio Marimototxek. Aitona, amonak, 4 dira, gurasoak zergatik ez? Galdetzen du Porrotxek. Pupu ordea pentsakor dago. Eta zenbat termometro jartzen dizkiote? 4? Pirritx heldu da momentu horretan. Segituan kontatu diote Aroaren kontua. Harrituta eta arduratuta geratu da. Tiritatxori eskatu beharko diogu laguntza, esan du Pirritxek. Oso gaixotasun arraroa ematen du. Tiritatxori deitu diote orduan, eta berehala aurreratu da. Aroaren arazoa kontatu diotenean, barrezka hasi da, barre algaraka. Azaldu die, Aroaren gurasoak banatu egin zirela, eta horregatik dauzkala 2 etxe, 2 gela, eta 4 guraso. Aita eta ama beste bikotekide batzuekin bizi dira orain. Zuk bai behar dituzula betaurrekoak Porrotx, esaten dio Tiritatxok. Buru barroko betaurrekoak, gehitu dio Pirritxek. Aizue, lagunengatik arduratzea ez da pekatua, Porrotxek erantzun. Hobeto ulertu dute guztia Tiritatxoren azalpenekin. Horregatik dauzka Aroak 2 etxe, 2 ohe eta abar. Baina hala ere, apur bat kezkatuta jarraitzen dute. Izan ere, gurasoak banatzen direnean, gogorra izaten da umeentzat. Porrotxek lasaitu ditu orain ordea. Ez zaitezte kezkatu. Aroak esan dit gurasoak asko zoriontsuago daudela orain, egunero pozik, ez lehen bezala. Aroarengana hurbildu dira orduan, eta jolas guztiak birritan egin dituzte. 2 kantu soka saltoan, 2 futbol partida, eta Aroaren 2 bizikletatan egin dute ibilaldi bana. Pupu eta Lore inoizko alaien dabiltza. Guztia delako 2 aldiz, guztia delako bikia. Aroa, pozik badago, geu ere pozik, gehitu du Pirritxek. 2 bider pozik, Porrotxek. 2 bider, 2 pozik, Lorek atzetik.